Orain indarrean dauden neurriak ez dute lortu kultura hori aldatzea. Zaintza neurri handi baten, ba, emakumeen esku dago, eta egia da aldaketak egon direla, baina estatistikak, datuak adierazten dute, ba, oraindik neurri handi baten eurek direla horretaz arduratzen direnak, ez? Eta ez dana posible da, ba, kontziliazio neurri horiek, ba, emakumeak lan merkatutik baztertzea. Horrezegatik horrelako neurri bat, non gurasotasun edo baimenak, bai, bardinak eta transferitu zeinak izateak, bueno, ba, suposatuko du, zaintza hori erantzunkizunez egin beharko dala, ez, gurasoen artean, eta espero duguna da, bueno, ba, neurri hau, zentzu horretan, ba, eraldaketarako tresna bat izatea, ez? Beste herrialde batzutan horrela gertatu da, eta espero dugu, ba, legea onartzen bada, pues hemen ere horretarako balio izatea, ez da? Hemen ez da behiratzen aita ama, gizon emakume ez da behiratzen familia eredua, baina ama bakarrek edo aita bakarrek horiek 16 asteko izaten bai, jarraituko dute, ez da, bai, eraldaketarik egongo. Bai, bai, uste dut horrela proposatuta dago. Jaurlaritza zentzu honetan aitzindari da, 16 asteko gurasotasun baimena ezartzen, baina Jaurlaritzarentzat funtzio publikoan langile publikoak batzuk dira, ez dira gehiengo, 1000 inguruagian asko dira, baina ez guztiak gizarte segurantzak noiz helduko dio honi? Ba, ez dakigu, ez, esan duzun bezala Jaurlaritzak eskumena arlo publikoan du eta, bueno, lege horren bitartez proposamen hau egin du, baina arlo pribatura begira, ba, gizarte asegurantzak, bueno, edo Madrilen, ez, erabaki hartu behar da horrelako gurasotasun baimenak parekoak, bardinak eta transferitu zeinak izateko, ez, eta, bueno, espero dugu lehen bai lehen izatea. Bertako enpresen aldetik, nahiz eta ez kostu bat izan enpresarentzak gizarte segurantzak hartze baldin badu kostu hori bere gain, nolako jarrera ikusten duzue? Azkenean, langile bat, lau hilabetez faltako da bere lanpostutik, eta horrek, ba, bere arazoak ere sortitzake, enpresa baten egituran, ez? Bueno, denetarik dago, ez? Baina, maiganean ere jarri behar dugu, ba, badaudela, enpresak gaiaren inguruan, ba, lanketa bat egiten, beste motatako adibidez estrategiak planteatuz, fleksibilitatea, ordutegien inguruan, bueno, ba, badaude enpresa munduan, enpresa antolatzeko beste eredu bat planteatzeko bidean, kontziliazioa, ba, erantzunkizunez egin alizateko gurasoen artean, ez? Eta nik uste dut, bueno, ba, bide horiek ere landu behar direla, ez? Albidetzeko, ba, kontziliazioa benetan erantzunkizunez izateko edo emateko.